Eta herrikirol kontuak ere aipatu behar ditugu, apostu baten berri. Antonio Zenosiain berotu zaigu. Bai, eta nik ez daiz zer etorri zaion, holako inspirazion bat edo. Kuestioa da, kana erdikotara, gertu lehokela jokatzeko. Nor eta Joseba Otai kontrario bezala hartzea, harritu izaigu. Ea ba, Otegi azaltzen ote den Kantabrikora. Joseba Otegi, Gabon! Gabon, bai. Azalduko zara. Bai, behin azaltzia, bentsatzet azalduko, gala, baina, bueno. Ikusikoa. Ikusiko da zioen Josebak irratian. Ikusiko dik, pentsatuko du orain bere kolkorako. Apirilaren 21 Zenosiainek eta Otaegik apustua baitute Tolosako zezen plazan. Ikustekoa izango da. Otaegik urrezko aizkora irabazi berri du nahi Otainorekin. Baina beste upel bateko sagardoa izango omen da Olagueko aizkolariari jokatuko diona. Hau diferentiak. Hau ja lan exigente guadek eta honen beste serie da eskatzei. Eta beste sufrimentu. Etzakite erantzuteko erresa izango da, baina ze sentitzea apustu bat iztean nien? Oain indio, pentsatzek. Erresen egin dio. Iri zaituzezki, pila etorri? Kasu honetan bai, eta hau bosgarrenak, eta bostetik aurrenekoa nik botarin, baina txikonek beha bota izan, errekaldeke bai. Zalduana txetxun urbitan lanak izan ditxuan pixkat, eta hau berriz beak botaik eta. Bost damazkik, hau bosgarrena. Eta baina arte ze balantze? 3 irazi eta bat galdu, azkenekoa galdu. Serio, hitz egiten du aizkora kontu ez. Eta gogorrari da entrenatzen. Jose aitak esan digu, eta Unai lagunak ere bai. Baina oraindik aste batzuk falta dira apusturako eta hartzen du tartea libertitzeko ere. Horregatik joan zaio bisitan Jon Artano Zizurkila. Bilabonan egingo duten saio musikatura elkarrekin joateko idean. Bai baitaki bertsotarako afizio gogorra duela mutilak. Atariko hotzetik Arizmendi baserriko epelera sartu dira. Mantxoagatik jarri du amak bideo aparailoa martxan. Semekutxunak gaztetxotan bertxotan egindako balentriei begira egonda familia osoa eta gonbidatua. Horri ninoen plazan, hor kurtetxo ninoen. Guztaldeka. Jode, hoi okerra gaizka baino. Bueno, bertxotako afizioa beti ukiu. Jon da bilok beti, maixuak esaten zimentere. 3 urte egin eskolasi eta legoko kuadroik montatu elkarren gainean, apalian sartu, liburun azpin da beste kotxe egin da zaldu egin jolasin zen jarri elkarren antzia. Esko egin da, bertzu da egin jala, eta kontatzi garek, 3 urte egin zen ama. 3 urte egin no, hola ez, 5 urte egin inbergenin festa, nahi goien plazan. Festa batzu ez eta argu bertso kantatu garen etxun da paiatz. 5 urte egin? Bai, eta bueno, orduan bertso batzu ingo zizkibuela. Ez, gu bapatekoak kantatuko gara, gu bapatekoak egin. Eskolartekoen garaia pasatare segitu zion apur batean Josebak. Plazatik gaztetxera txapelketan ere bistaratu zen. Plazatik gaztetxera? Bai. Antzemo sentibitzen? Ondo, eta aurrena deban ingenin kanporaketan, eta ego finala muturikun. Pasatu nintzen finalean? Bai, eta finalen eneo batzen hor. Izagirre irazu? Nik azken ez nien? Ez? Oain puntan dabitzen batzuk atzien lagituen? Orduan ondo atxo nian, bai. Bai, igual txapelketa baino giro zagoa. Goxoa. Bai. Gero batzen agurin urtean jun itzala berez, baina dan hautzuten nintzen orduako ja eta ergoi garren da desastre eta ba. Ez da, holoxe gatu ban. Jo, aizkoan hasi nioan da. Eta barruan arra esaltzaik pizten batzutan? Barruan arra pizten zaiak igual juergan da hasi bertxotan da ikustetenean. Oandikan euna egitzizkio, oandik itxio, pixka da. Baina etzekit seguru nahi iruditzen zaiten bezin ondo itxeten. Hori ikusi berko ge. Ni guztua igual etzia tentatzen, ez txapelketatea, asko etzia tentatzen, baina juergatien tokatu bai Jokin Juranak egin da, Gurrutxa bat egin, Jon Martin egin da, okin da, Aitzole egin behar egin da. Beak bertxotan guztua aitzia nahi egin kiston satisfazio jamazio. Serio, esatik denik. Eta saiotxo egite itxuzu? Bai. Saiotxuak eta saioak batzutan. Horrek betetziak, horrekin ja konformea zena. Eskolarteko 15. bertsolari txapelketa paperetan irabazle.
Donosti 1995 ekainak hori. Horatik hasi ginen, bertso eskolan. Da, baina gio itxutu hau motel, kopa mordo bazke, kopa eta txapel. Bai, baina... Ez? Hau... Hori berezia. Bai. Eta zein egike, oain plazan dabiltzanetatik ezautu eta harritxu induna. Ez hau dut harritu? Bai. Zen egitezin, gaztetxotan ondo, zen egitezin. Jo, emetxe. Ondo eta gero idatzizkotan xaipeiak, bai. Gurrutxaak eta bai, eski dana... Niak gurrutxaak bazin, Jo Martinek, bai. Eta Beñatek, jode. Hau azpeiti. Iban Urdangaren egin. Bai, jauna. Datzion Fernandez, Eizagirre, Hau... eta Isko zein... Hau Beñat ezaso. Mungian eskaiko finala. Zein deke, bertxotan hartu egin pozik ondilena eta zein eskoan. Bertxotako poza. Igual usurliko txapela irazi genunean. Guri ordu niretzen ditxego, bueno, jendeak kaletik gatu eta kasi nostirula. Bueno, kizona, eta gero ezkoan, ba, errekondokin inun abustua izan nuan oso, bai, oso berezia lan ono egin gaina eta jende mordu egon da, bai, ua eta gero Gipuzkoako txapela urten eta deten ere. Adio atzoko amets gaiztua, bidestuen ere aurrera doa. Zeno zein nuen arte, azken urtetan txapelketan da, lan luzen da, preparatu gabeko tipo hortaz ebile. Baina, inorezte guten, joku eragatzea eta ira inorezte etortzen, da, ez egitzik. Zeu zebiligoi?